Erretzioari tokatzen jakonik gizartean egiten dana bikoiztea edo solapatzeko ordezkatzen, baizik eta osatzen. Esandako guztiak badu zerikusirik euskal komunitatearen garapen eta sendotzearekin ez inolako zalantzarik horretan. Galdetzen duzan helburuari eta hortxe tokatzen duzuen zegoen ere, zegoen tokatzen jasodako gaur behar bada salutea eta askozari bako erantzunak bilatzen asmatzeko helburuari galdetzen duzan, esanen eta eginen tarte handiegia ez daukagun batzuk eta beste, pentsat bi neu. Eta horixe da, nire kulturkezka hasieran esan dodana horixe da. Noraino uste dodanetik egiten dodanera dagoen zuloa edo tarte hori txikitzen noan agunero kulturgitzen. Horixe asmatzen badago danon artean uste dut euskaldun komunitateari bere garapenean laguntza ekarriko dutxola kultura, ezin dezu. Bai, zure izan. Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Diputaratu Andrea, Topaguneko lehendakaria, antolatzaileok, gizarte eragileen ordezkari, eta hemen parte hartzen duzuen guztiok egunon. Tolosatik datorrenez, Tolosa bizi izan zen Jose Maria Agirre Elizardi dioen aipatuz hasiko naiz. Baina nik hizkuntza larrekoa, nik haunat ere nora nahikoa, jakiteoek igoa, soina zar, berri gogoa, azal horista, muin betikoa. Elizardik, euskara edozertarako eta nora nahikoa nahi zuen. Aleginak eta bi egin zituen, beraz Zebilen Kultur Foro eta Elkarteetan, adibidez Eusko Ikaskuntzan, euskaren erabilera areagotzeko bere ohiko jarduerak euskara etxetik harago erabiltzeko. Hori baitzen erronka, euskara erabilgarri eta erabil izatea bizitza sozialeko esparru guztietan. Garaietan, euskaren erabilera eredua oso mugatua zen, familia eta inguruko lagun artean. Nahiko zabaldua zen orduko intelektualen artean, euskarak ez zuela balio orduko gizarte eskatzen zituen erronkei aurre egiteko. Euskara erabiltzea unibertsitatean, eskolan, administrazioan. Orduko gizartean ohikoa zen ikuspegi hori irauli nahian aritu zen buru-belarri Elizardi euskaltzalean. Euskarak edozertarako eta noranahirako balio duela argi dago gaur egun. Egun euskara orain dela 50 urte baino gehiago erabiltzen da, eta baita ere Elizardiren garaian baino gehiago. Horretan ez balantzarik. Horrek ez du esan nahi bukatu dugu. Zer, hiztunen Espainetan da zerbait, eta hiztunen Espain begi belarri bihotz eta inon izatekotan hizkuntza bizia. Hizkuntza bizia izango bada, nahi ez behar delikatu. Euskara nora nahikoagoa hizkuntzan erabiltzen da unibertsitatean, administrazioan, osasunaren esparruan, informazio eta komunikazioaren teknologietan eta bat. Euskara gero eta leku gehiagotan dago, Twitterren, Googleen, Wikipedian. Euskarazko eduki ugari ditugu landuak, askotan direnak. Baina edukiak burura iristen dira, hor gordetzen ditugu. Baina hori ez da nahikoa, euskarak Euskara betidanik oso lotu egon da kulturgintza eta kultur sorkuntzarekin. Eta garrantzizkoa da oso lotu egotea. Gaude, azken urteotan nolabaiteko geldialdia dagoela euskal kultur kontsumoan. Zenbait aldagai egon litezke horren atzean gaur egun geldialdi hori gertatzeko. Argi dugu ere zenbait eta kultur kontsumo handiagoa gertatu, orduan eta gehiago iritsiko dela euskara herritarren bihotzera. Egia den bezala, herritarren bihotzera iristen den hori, soilik buru iristen dena baino erakargarriagoa dela. Euskara herritarren bihotzera iristeko ezinbestekoa da sorkuntza. Ezinbestekoa da euskarazko kultur sorkuntza sendotzea eta areagotzea. Ezinbestekoa da euskal kultura gizarteratzeko sare guztietan euskarak bere leku izatea. Sare horiek babesa behar dute, bultzada behar dute eta horretan ari gara. Eta horretan eraginkorragoak izan nahi genuke. Lankide. Afektiboki hautsiko ez den lotura sortzen. Horrek ekarriko baitu euskararen bizi indarrean aurrera egitea. Euskara elementu positiboekin lotzea,
gustoko ditugun egoerekin lotzea, hau da, euskara gero eta gustorago erabiltzea. Hori gertatzen da gure inguruko hizkuntza indartsuenekin. Zergatik ez euskararekin. Aurren esan bezala, geldialdia dugu euskarazko kultur konsumoan. Hori dirudi behintzat. Beste hizkuntzetan dugun eskaintza hain zabala da, gertukoa urrun ikusten dugula. Euskal kontsumitzaileak erakargarriak zaizkion produktuak behar ditu eskura. Euskaraz ere, behartuta gaude berritzea izatera. Euskarazko permitxero Batak, hori bai? Bai, bueno, mira, sarrera moduko bat egiteko, beraikin adostu dut, honako. Azarilaren 7an, Juan Luis Zabalak egindako elkarrizketa argitaratu zuen berriak, bai? Eta elkarrizketa horretan, beste
direnak munduan barrena, horiek nola erakarri kultura anglosajoia, ingelesera, nola erabaki noizan ingeles hiztuna, benetako hiztun eta ez da, uste dut euskarari ere planteatzen dizkigun erronka batzuk beraiek ere planteatzen dituztela, ez da? Eta bereziki hegemonia nola gorde. Eta jendea nola atxiki. Eta nola hizkuntz zuzentasuna eta erabilera nola uztartu. Zeri eman lehentasuna eta horrelako kontzeptu batzuk eta interesgarriak dira. Esan nahi dut, hizkuntza, eta ja, hasiko naiz pixka baten PowerPointari eragiten, ez zut denbora kontrolatuko diazu, nire joera da asko luzatzekoa. Orduan, denborak dira pasatekoan, baina ez abixu. Pixka bat hitz egingo dut hizkuntzaz, hitz egingo dut kulturaz, hitz egingo dut sormenaz eta hitz egingo dut elikaduraz. Kontzeptu, ni topatu ditun berri batzuk tartean sartuta, bai? Gauza asko, jakinak izango dira, baina, kontestua emateko nik uste dut nik bentsat esan behar ditut, ez? Hizkuntza, zer da hizkuntza? Hizkuntzaren gainean ere teorizazio asko daude, segun eta nondi begiratzen den, baina orokortasun batetik begiratuta edo begirada antropologiko batetik esan daiteke edo esaten da. Hizkuntza dena da, alegia hizkuntzatik kanpo ez dago ezer, ezta? Hizkuntzarik gabe ez dago pentsamendurik, hizkuntzarik gabe ez dago kulturarik, hizkuntzarik gabe ez dago garapen gizatiarrik, marko orokorrean ari naiz, ezta? Hizkuntza bizitza bera da, hizkuntza kultura da, bai? Hizkuntzarik gabeko kulturarik eredu estandarretan ari naiz, horrelakoetan batzuetan, beste esparru batzutara ere joan gaitezke eta behar bada defendatu hizkuntza gabeko mundu bat existitzen dela, hori beste bate balitzake, baina gure eguneroko kultura, gizarte bizitzan, hizkuntza esango dugu dena dela, hortik kanpo ez dagoela ezer, ezta. Hizkuntza bat, bi hizkuntza, hiru hizkuntza, lau hizkuntza, hizkuntza bakoitza nun, hizkuntza bakoitza zertarako. Hizkuntza beste alde batetik eta pixka bate behar bada txepetxean teoriak segiz, bi adierazpen, ezta? Hizkuntza gu gara, hizkuntza hiztuno gara. Baina gara, naiz eta gara. Hizkuntza beti da kolektiboa. Hizkuntza komunitatea da. Eta hizkuntza guk eramaten dugu edo ez doa. Baina, marko bat jarri dizaiogun hizkuntzari. Hizkuntza naiz eta norberaren garapen individualean, kolektiboan eta kulturalean garrantzitsua izan, hizkuntza botereari oso lotua dago. Bai, harreman personaletan eta komunitarioetan hizkuntza bat baino gehiagoko gizarteetan, baina baita ere, eta bereziki gure eredu europearrean, hizkuntza eta botereak hasi bat dira, ezta? Hizkuntza bat, estatu bat eta kultura bat, ez? Hori da Espainia, hori da Frantzia, hori da Alemania, hori da Euskal Herria, ez dakit. Izan barko luke, ez dakit. Baina hizkuntza eta boterea lotuta dijoaz. Eta normalki estatu naziogintzan hizkuntzaren garrantzia, denok ezagutzen dugu, hizkuntzaren garrantzia ikaragarrizkoa da, nazioa sortzeko, lehenengo estatuak sortzen dira neurri handi batean, eta ondoren hizkuntzaren bitartez bereziki, hizkuntzaren inposizioz, hizkuntza baten normalizazioz, nazioak sortu nahi dira, ezta? Hori da Frantziaren eredu garbiena. Badira kontzeptu batzuk, hizkuntza eta botereari lotuta, soziologo batzuk eta ez dira berriak, Bourdiuk erabiltzen duna, ezta, kapital ekonomikotik harago, boterea kapital ekonomikoa baldin bada, kapital linguistiko ere existitzen da. Alegia, badira hizkuntza batzuk,
bere baitan, boterearekin duten harreman horretan, hizkuntza hori erabiltzeak kapital bat, ez ekonomikoa, baina kapital bat ematen dizu. Alegia, hizkuntza egokia aukeratu izanak ematen dizkizun privilegioak. Eta privilegio horiek dira, hizkuntza batean egindako ikasketak gehiago balio dute beste batean baino, evidentea da. Adibide bat jartzearren, Oxfordeko ingelesezko titulu batek gehiago balio du, Madrideko Complutensekoak baina, ezta? Kapitala ematen dizu, bai? Zure kredentzialak, zure hizkuntzaren balio hori da kapital linguistikoa, bai? Eta botere guztiak bezala, kapital linguistikoa ere, privilegioetan oinarritzen da. Alegia, gaur egun esan daiteke, ingelesdun, ingelesa hizkuntza dutenak privilegiatuak direla, privilegioak dituztela, Europako gainontzeko ingelesa ez lehen hezkuntza, ez bigarren, da hirugarren, igual maila eskaxamarrean erabiltzen dugunon aurrean. Privilegio benetakoak, errealak, bai? Boterera iristeko, lanera iristeko, eremuetan ibiltzeko. Azken finean privilegioak eta hizkuntza eta boterea ari gara hitz egiten hizkuntza hegemonikoaz, ezta? Alegia, hizkuntza nagusi izango den eremu batean, espazio batean, geografia batean, edo geografia virtual batean, edo guztietan hegemoniko izango den hizkuntza, ezta? Hizkuntza hegemoniko izatea, segun eta nondi begiratzen duzun, ingelesetik begiratuta edo euskaratik begiratuta, ez dira gauza berdinak, ez dira konfunditu beharrez. Baina modu guziz, hizkuntza hegemonikoa azken finean da gizarte sistema batek edo egiturak ematen dizun hizkuntza bat. Nahi baduzu, inposatzen dizun hizkuntza bat. Alegia, aukeratu beharrik gabeko espazio batean mugitzeko hizkuntza bat. Bai? Alegia, hiztunak ez du aukeratzen. Hizkuntza badator. Zentzu horretan esan daiteke, inposatua edo bortxazkoa dela, alegia, aukera librerik ez dagoela, edota beste irakurketa bat izan liteke oxigenoa dela, ezta? Hori dela arnasten duzuna eta kitxo. Hizkuntza minorizatuen kasuan, badago ezaugarri bat gutxienez jundeneko 100 urtean bentsat gertatzen dena. Alegia, gutako gehienok edota gure gizartea elebidun bihurtzen da heinean, ezta? Eta da, hizkuntza minorizatua derrigorrez aukeratu beharra. Bai? Aldi berean bi gauza on ditu honek. Batetik aukeratu egiten duzula, eta hori, norbaitek uler lezake askatasun ekintza bat bezala, sarren handiak esatezun hori ez, euskara da gure territorio libre bakarra, edota derrigorrean aukeratu beharraren nekea, bai, beti aukeratu beharra. Sekula ez, edo gutxietan, oxigenozko egora bat, non lasai, moduz relajatuan, euskaraz egingo duzuna, gauza bat edo beste. Hizkuntza minorizatuaren aukera, hegemonikoan ez bezala, aukera kolektiboa izan behar du. Hizkuntzak beti behar du kolektibitatea, ez da? Baina bereziki normalizazio prozesuetan daudenetan, ez da? Txinatar bat txinan euskaraz ikasten, aukera gutxi izango du, aukerak eta hori individuala izan da ere, kolektibo izateko, alegia norekin hitz egingo du, oso goza evidentea, ez da. Hala ere, hizkuntza hegemonikoan hiztunak ez du aukeratzen, baina aukeratuko ez balu ere, beste bat aukeratuko balu ere, hizkuntzak hegemonian segitzen du. Bai? Hori da egoera minorizatuan gertatzen ez den. Hemen dakat debate hauek nola ez dian sekula berria gurean, baina esaldi interesgarri batzuk, hain zuzen, niretzako garrantzitsua den pentsalari batena, Jose Zurmendik, 1977an ez. Nolabait hizkuntzaren aldeko aldarri bat egin zuen, eztabaida handia sortu zuen testu batean ez. Eta berak esate zuen,
euskaldun izatea ez dela garrantzitsu. Osa, izateak ni euskalduna naiz, nie naiz, ba naiz. Eta ez du arrazoirik behar. Eta behar bada, ez du arrazoirik behar, ze askotan euskaldun izatea, lehen jodik esan du pixka bat, ez da baina bihotzaren kontuak dira, bai? Norbeak izan ditzazke arrazoi diferenteak ez da euskaldun izateko, inkluso euskalduntasuna ulertzeko, naiz eta bai, Azurmendik garai hartan, eta hemen gaudenok bai pentsatzen dut, eta nik neu euskaldun izatea, euskaradun izatea den, ez da? Era esaten du, euskaldun izateko ekin egin behar dela, ekin. Ez da, izan, baizik, egin, alegia aukeratu, alegia erabili, alegia praktikatu, bai? Eta praktika egiteko arrazoiak behar direla. Arrazoiak behar direla eta kontestua aztertu behar dela, bai? Kontestua aztertzeko alegia hizkuntza bat, bere gizarte sisteman, beste hizkuntzekin harremanetan eta boterearekin harremanetan edo botereekin, botere diferenteak egon daitezkelako, hizkuntza horrek ze egoera du, bai? Eta egoera diogunean, ja nolabait ari gara egituraz, edo ari gara kolektibitate diferenteaz. Ez gara ari hiztunaren plano individualaz, bai? Ez da nik egin nahi dut, nik egingo dut, ni noraino naiz euskaltzale, noraino naiz koherente, noraino naiz baizik eta gizarteak zer ematen digu, bai? Eta gizarte horretan guk zer egin dezakegu kolektibitate bezala, ezta? Hizkuntza ekologia aipatzen dut, uste dudalako momentu honetan badela diskurso beharrezko bat eta balioa duena eta hemengo askok ezagutuko duzuena, ez? Eta hizkuntza ekologiak azkenean ez dut esplikatuko, baina neurri batean esaten duna da hizkuntzeak botere sisteman egoera diferentetan daudela eta azken finean hizkuntzaren kontua arazo politiko-sozial badela, bai? Ez dela norberarena, baizik arazo sozial-politikoa dela. Alegia, hizkuntza politikak behar direla, hizkuntza politikak beti egiten direla, eta ingelesak egiten dituela, eta egin gabe ere egiten direla. Hizkuntz politiken planoan hitz egiten du, ez? Hori esaten duena. Beste alde batetik, aniztasunaren da berdintasunaren etika bat markatzen du, alegia, hizkuntza guztiak diferente izanagatik, aukera berdintasun bat beharrezko dugu, nolabait sistema ekologiko jasangarri bat desiratzen badugu bentsat, baina, hizkuntzan ekologiaren teoriak ere baditu aldaera diferenteak, ezta? Eta bat da, hizkuntzen arteko borroka baote dagoen, eta hauek batzuk esate dute baiez, batzuk esan dute baiez ez badago, esan pixka teoriaren garapena da, ez? Eta bestea da, hizkuntzen arteko bizikidetza eta kooperazioa ere badagoela. Bereziki Europatik kanpo, nik uste dute. Ertamerika eta Hego Amerikako errealidade linguistikoak naiz eta oso egoera desnormalizatuan egon, hango tradizioa badela, bereziki bertako jatorrizko hizkuntzen eta hiztunen kulturetan, 3 eta 4 hizkuntza ezagutzea, ingurukoak, bereaz gainera ingurukoaz, ez? Orduan, bizikidetza eta kooperazioa posible da hizkuntzen artean, posible izan behar du. Hala ere, kooperazio eta bizikidetza horretan borroka badagoela evidentea da, bai. Eta hizkuntza ekologiaren beste terminoa da babesgunean beharra. Alegia gune hegemonikoak sortzearena. Alegia aukera individual librerik egongo ezten guneak sortzea hizkuntza minorizatuentzat. Nola? Bortxaz, maitasunez, ikusiko dugu. Hizkuntzen ekologiaren inguruan sortzen den edo tokatzen zaion esango dugu talka bat da ze gertatzen den giza eskubide linguistikoekin eta hori da Euskal Herrian sarritan planteatzen den gai bat, bai maila politikoan edo alderdien artean eta baita ere gizartean eta Katalunian ere bai. Ez da, giza eskubide guztiak gure demokrazia liberal hauetan individualak direla.
Eta hizkuntzan ekologiak oinarrian du eskubide linguistikoak kolektiboak izan behar dutela. Eta hor sortzen da talka de ereduarekin, edo Kataluniako immersio hezkuntzarekin, edo horrelakoekin, ezta. Orduan, azken aldiko hizkuntzen ekologiako adituek remarkatzen dute hori, ezta. Egitura berak ez du uzten hizkuntza ekologia bat errealitatean aplikatzen. Ze eskubide kolektiboak ez dira kontutan hartzen. Eta uste dut hori badela demokrazia liberalen arazo bat. Eta, niretzako importantea da egitura horren beste alternatiba batzuk edo beste paradigma batzuk funtzionatzeko modu batzuk pentsatzea. Pare bat ondorio hizkuntzarekin. Evidentea dena, hizkuntzan etorkizuna, besteak beste hizkuntz politikak definituko du. Hizkuntz politika, ulertu dezagun zabalago, hizkuntz politika egiten dute erakunde publikoek, eta hizkuntz politika egiten du herritarrok, hizkuntz politika egiten dute gizarteko erakunde autoantolatuek edo zibiliek, ezta. Eta beste ondorioa niretzako importanteagoa, eta da euskararen etorkizuna erabilerak definituko duela. Eta bereziki, kale erabilerak, esango genuke. Alegia, eskolatik, unibertsitatetik eta dagoeneko nahiko konkistatu dituen eremu batzuetatik kanpo. Kulturarekin, nola denboraz? Kulturarekin antzeko gauza bat esan dezakegu. Kultura dena da. Eta hau begira da antropologiko bada, baina eta hori egon gaitezke urte hontaz debatitzen, baina, nik esaten dut, ni jartzen naiz honen alde, kultura dena da, baita ere naturarekiko gure begirada ere kulturala da. Gauza naturalik ez dago. Hau ez dugu debatituko ez. Ez berezkorik, baina, importantena da, ez beti erekorik. Gauzak aldatu egiten dira, aldatu egiten ditugu. Kultura eta hizkuntzaren arteko lotura evidentea da, txanponaren bi aldeak, hizkuntza bat, ez da komunikazio tresna huts bat, hizkuntza bat askoz gehiago da, ez da. Hizkuntza bat izan liteke komunikazio tresna, gure hirugarren hizkuntza bat edo laugarren hizkuntza bat behar bada gure ezagutza urri horretan komunikazio tresna bat baino ez da, oinarrizko harreman batzuk hizkuntza horretan egiteko, baina hizkuntza bat bere baitan beste zerbait gehiago da. Eta hizkuntzaren ikaspena, etxetik jaso, eskolatik jaso, edo eta heldutan ikasi, logikaz joan behar du hizkuntza horretan sortzen den kultura horren jabekuntzarekin batera. Hizkuntzak kultura sortzen dula, esaten da, eta kulturak hizkuntza. Harreman hori ezin da eten, lotuta dihoa. Beraz, esan daiteke hizkuntza batek kultura bat elikatzen duela. Segun ze hizkuntza, halako kultura elikatuko duzu. Pixka bat hizkuntza eta kulturaren harremana da, gizabanakoak gizartearekin duen harreman berdina. Gizabanakoak gizartea behar du, gizabanako izateko, eta gizarteak egiten gaitu, aldi berean, guk gizartea egiten dugu. Horretik esaten dugu, ez dagoela ezer berezkorik, ez beti erekorik ez. Gaur egungo ikerketa gehienak eta ingelesarenak bereziki, eta ingelesak asko hitz egiten dute hizkuntz plangintzan kulturaren integrazioaren beharraz, eta hizkuntza eta kultura loturaz baino gehiago hitz egiten da kultura hizkuntzan edo hizkuntza kulturan, Hemen pare bat adierazpen Duranti antropologoanak oso ezaguna hizkuntzen ikerketan eta kulturetan, eta berak esaten du hizkuntza gure iragana, oraina eta etorkizunarekin lotzen gaituen heinean, alegia gure kulturarekin, hizkuntza gure iragana, oraina eta etorkizuna bihurtzen da. Alegia, atzekorik gabe edo kulturarik gabe nekez lotuko dugula gure hizkuntza etorkizuneko bizimodu, apostu edo proiektu batekin, ezta? Eta beste aldetik, hizkuntza munduarekin, alegia kulturarekin harremanetan jartzeko
tresna da, tresna nagusia mundu osoan zehar, eta hitz egitea bera da bitartekaritza ekintza, bai, kultura sortzeko, kultura azken finean bitartekaritza ekintza badelako. Bueno, zer den kultura galdetuko bagenu, hizkuntzari lotua jakina, eta gure kasuan, eta batzuetan debate hauetan asko ibiltzen gara, zer da kultura, zer da euskal kultura. Bueno, imaginatu ezagun, hau ariketa bezala, nahi baduzu gero egin edo, hau guke batzuetan ikasleekin egiten genuen, ezta? Mundua bukatzera doa eta zer garen adierazi behar dugu edo sartu behar dugu suziri batean espaziora botatzeko pentsatuz inork topatu lezakela eta orduan, bueno, eta gu nor gara edo zer gara, ezta? Zer sartuko dugu, zer bost gauza edo sei, zer sartuko dugu, zer salbatuko dugu. Hori da galdera, kultura esaten dugunean. Honekin esan nahi dut, segun eta zer antzun jartzen dugu nor, ikusten dela gauza desberdin asko. Bat, gu zer garen, bi, guk zer izan nahi dugun, eta hiru, kulturaz zer ulertzen dugun. Zenbaterainoko funtsezko eta erdiguneko kontu bade, edo zenbateraino duten zerbait dekoratiboa, ez? Alegia, gure identitateaz ari gara, bai, gure identitateaz ari gara. Eta uste dut, suziri horretan sartu beharko genukeena, ados jarriko bagina, edo ados jarri beharko ginatekela, nazioa, eta nazioak ez daga zertan beti estatuarekin joan, baina komenigarria izaten da. Nazio estatu bat, irudikatuko bagenu, plano idealean gutxienez, zertan egongo ginateken ados. Plano kulturalean, eta kulturalean diodunean, zentzu zabalean diot. Eta hizkuntzakor zeleku izan beharko luke. Eta hizkuntzarekin lotuta, hizkuntza horretan sortzen den kulturak. Uste dut galdera hori importantea dela. Badira beste bi kontzeptu, kapital linguistikoa esan dugu lehen, eta kapital kulturala. Kapital kulturala ere antzeko gauza bada. Hau ere, gaur egun erabiltzen den kontzeptu bada, ezta. Eta hizkuntzarekin lotua dijoa. Hain zuzen, kapital kultura linguistikoa ditze zaio. Lehen esaten genuen hori. Zuk ze hizkuntza kultura duzun, gizartean, leku batean edo bestean jarriko zaitu. Eta hor dago galdera bat, denok egin dezakeguna, eta gure gurasoek, nire gurasoek bai bentzat, orain dela urte asko egin zuten galdera, nik gure seme-alabai ze kapital kultura linguistiko emango diegu. Ikastolara bidaliko ditugu edo ez. Eta hori da galdera. Eta zergatik pentsatu zuten euskarak edo ikastolak kapital kultural eta linguistikoa zutela gara jartan, etzuenean. Hori da galdera. Nola lortuko dugun euskarazko kultura izan dadin, kapital kultural linguistikoa izango duen gauza bat. Apostu egingo duguna, bai? Beste kontzeptu bat, kultur ekologia. Hau ere, hizkuntzaren ekologiatik eratortzen dana. Antzeko bideiekin, berba sakonagoa eta konplexuagoa, neurri handi batean, baina kultur ekologiaren idea nagusia da hizkuntzaren bezalaxe. Kultur ekologian, kultura gutxitua, esango dugu, egoera gutxituan dagoen kultura batek ze osasun maila duen, adieraziko digu, ekosistema kultural horren egoera zein den. Bai? Eta hizkuntzarekin esaten dugun bezala, hizkuntza minorizatuaren alde egiten den guztia, edo kultura minorizatuaren alde egiten den guztia, gainontzeko hizkuntza eta kultura minorizatu edo hegemonikoen aldeko ekinbidea da. Ez alderantziz, bai, hizkuntza hegemonikoaren alde egiten den guztia, gainontzeko hizkuntza gehienen edo guztien kontrakoa da. Eta hau, idea importantea da, ze sarritan ikusten ditugun hainbat deklarazioetan uste dute, oraindik ere ez dugula barneratzen. Alegia, zertarako hizkuntza politika, zertarako hizkuntza ekologia, zertarako subalternadean dagoena lagundu, auspotu eta berdintasun planora ekarri. Bai?
Azkenengo jakinen, utziko jazue, propaganda pixka bat egiten, baina, bereziki Arkaizkanoren propaganda egingo dut, ez? Artikulu oso interesgarri batean, esaten dulako, momentu honetan, buruaskitasun ekonomikoa, gaurko gure Europa honetan, ezinezkoa denez, ez politikoa, berak esaten du, kulturalki buruaskitasunez jokatzea posible dela. Nazio bat bagina bezala. Nazio kultural bat bagina bezala. Eta, alegia eta hori nola egiten da, ez da? Joan Viñoli idazleak aspaldi esan zuen, ez da? Katalanez idazten dut, hizkuntza minorizatu bat espalitz bezala. Hemen kontzertu batzu sortzen dira, beste mugimendu, burujabetza mugimenduetan aspalditik erabiltzen dianak, ez? Boteretzea, jabetzea, alduntzea, alegia nor izatea, bai? Feminismoan, langile mugimenduetan, ekologismoan eta erabiltzen dien kontzeptuak dira, ez da? Alegia gugan sinistea, bai? Eta gugan sinistera, eta bereziki gure kulturan, gure sormenean sinistea da, bai? Guk sortzen dugun horretan. Eta ondorio bat, kultura etorkizuna besteak beste kultur politikek definituko dute. Eta hau, berba ezagutzen duzu ez, hortxe dago, ez da dago, Segitzen du, pozten naiz. Sormena da bide bakarra. Hau bere horretan da, bere hutsean da, kontestualizatu gabe ere, egia absolutoa dela. Absolutoa ez dago egiri, baina esan dezakegu zentzu handia dula. Ze sormenaren kontrakoa txikizioa da, ez da? Orduan, beraz, esan dezagun sormena dela bide bakarra. Lehen esan dugu euskaldun izatea ekitea barin bada, bai, egitea izatea baino gehiago, ekitea sortzea dala esan dezakegu kulturgintzaz ari garenean. Eta ekiteko arrazoiak behar direla, bai. Euskaraz bizitzeko nahia, bir sortzeko kulturaren egokitasuna nik uste evidentea dela, ez da. Lotzen duelako bat arrazoiak eta baita ere bihotza, Lizarra aipatuz, Jokinek esan duen bezala, ez da. Alegia, azken finean, aukeratzera behartuko gaituen arrazoiak behar ditugu. Elikatu egin behar gara, zergatik aukeratuko dugu. Zergatik sortuko dugu kapital linguistiko eta kulturala. Balio erantsia, zergatik nahi baduzue egingo dugu zergatik, eta honetan debatea honiteke, baina zergatik ez ditugu produzituko tomate ekologikoak hidroponikoen aurrean. Hori da kapital linguistiko kulturala. Segurazki bai, nik uste gure historiak ere hori ematen dula. Uste dut ikastolen arrakasta eta guan dela 50 arte kapital linguistiko behartu zula, bihurtu zuela, hain zuzen berrikuntzak, kalitateak, sormenak eta mundu edo realidade edo etorkizun hobeago baten esperantzak. Eta momentu horretan zentzu, berba zentzu osoago bat zuen, frankismo garai batean, eta egoera oso polarizatu eta oso analizirako oso evidentean, ez da. Gaur egun gauzak nahastuago daude, baina hala ere uste dut euskal kulturarekin batera beste zerbait gehiago, plus hori, kapital hori, lortu behar dugula. Behar bada gaur egun ez dela nahiko euskaraz egitea, baizik eta euskaraz zer egingo dugu. Sormena da bide bakarra, gure kasuan bide guztiak aktibatu behar dira. Eta bide guztiak maila diferentean, egoera diferentetan, leku diferentetan, espazio diferentetan, adin diferentetan, jende mota diferentetan ez. Eta, hemen batzuk
aipatzen dira kontzientzia identitarioa izatearena edo ni naiz edo izan zaitez edo ideologiko soziala, legearen bortxa, legeak diolako, justizia sozialekoa badelako, hizkuntzaren da kulturaren alde egitea, hizkuntza ekologiakaren etikari jarraituz, egoera jasangarri bat lortuko badugu hizkuntzen artean, eta euskararen normalkuntza bereziki hortik joan beharko garelako, demokrazia praktika bat delako euskaraz egitea, baina areago euskaraz egiten ditugun gauza horiek izan daitezen demokrazia egikaritza bat, elkar bizitzarako ezinbestekoa delako hizkuntzen arteko elkar bizitza bat, esplizitatzea, planteatzea eta praktikatu ahal izatea, erakargarria delako, kapital linguistiko kulturala duelako, asetzen gaituelako eta gozogarria delako. Ase eta gozagarria ez elikatzen gaituelako, baizik eta elikadura guk sortzen deulako. Goi mailako sortzaileek eta herritarrok, bai? Beti izaten da hizkuntza bat ikasteko bi arrazoi daudela, eta izan daitekeela maitasunagatik edo bortxa zalegia, egin ezazu euskeraz, behin eta berriz errepikatuz, edota euskerarekin lotuko dituzun, euskera egon dadila zure bizitzan importanteak diren une jakin, garrantzitsu, esanguratxo horietan. Bai? Edo eta biak maitasunez eta bortxaz. Bai? Neurri handi batean, politika publikoak edo eta gizarte zibilak eraman ditzazkenak hori dira maitasunez eta bortxaz. Ez da, esan nahi dut, bortxa litzateke legeak alagintzen du, maitasuna litzateke hori bete dezazun emango dizute laguntza bat, edo bideratuko dugu, laguntza bat eman baino gehiago, barkatu ezat hori gustatzen, bideratuko dugu modu bat hori lortu dezagun. Bai. Euskararen da kulturaren etorkizuna sormen gaitasunak definituko du. Neurri handi batean ni honetan sinestuta nago. Elikadura, eta bukatzeko, 3 minutu geratzen zaizkit. Elikadura izango litzateke, sortzen dugun hori, zer sortzen dugun, nola sortzen dugun, eta baita ere, zer ari garen elikatzen. Bueno, hemen puntu batzuk jarriko ditut, eta gainetik esplikatuko ditut, ze uste dut, gaur egun praktikan badirela, eta ondoren etorriko dian eredu praktiken esplikazioekin ulertuko dela. Nik uste dut euskal kulturgintzak espazio libreak edo liberatuak behar dituela. Alegia, oxigenoa. Alegia, aukeratu beharrik ez izateko guneak, gune hegemonikoak. Bai? Euskararen gainean aritzeko baino, euskaraz beste zerbait egiteko. Eta zerbait hori importantea da eta nola egingo dugun baita ere. Uste dut behar dituela eta badituela merkatutik kanpoko espazioak. Alegia, salerosketatik kanpo geratuko dira espazioak. Uste dut nolakotasunean ezinbesteko dela parte hartze prozesuetan oinarritzea. Gaur egun ez dagoela beste bueltarik. Eta parte hartze prozesuak dira, luzeak dira, sakonduin behar da, ez da bakarrik bozka bat botatzea. Ez 4 urtetik behin, ez hilabetero bozkatuko bagenu ere, zerbait gehiago da. Eta parte hartzetik partaidetzara igarotzea. Partaidetzara, identitate modura ulertuta. Bueno, gaur egun, badia, identitatea gauza guztietarako erabiltzen den hitz hori ez da, eta oso ondo definitzen ez dakigun horretan ez da, baina identitatea aldatzen ari dela esaten da, ez? Garai batean identitatea zen nolabait jatorriz edo etxetik edo hizkuntzaz edo jasotzen duzun hori, mugitu ezin zen mundu horrek, ez da, nire aitonaren identitatea jaiozan egunetik bazekien, zer izango zen, zer lan egingo zen, non biziko zen, seguraski hori ja 10 urtekin bazekien, ez da, identitate mota hori. Eta erora identitateak aldatzen joan direla, ez da, azken urteetakoa edo azken aurreko urteetakoa
konsumoak ematen dula identitatea. Zer erosten duzun, ematen dizu identitatea. Ze arropa, ze kotxe, ze bizimodu, bai? Eta horren ondotik dator beste identitate mota bat, eta esaten da, identitatea parte hartzeak ematen duela. Bai? Parte hartzen uzten didaten toki horretakoa naiz. Hori da, antza gaur egun indarra hartzen nahi den kontzeptu bat, ezta? Gure ingurunean behintzat. Orduan, parte hartzetik partaidetzara. Parte hartze prozesuak lan tresna gisa, bai? Gobernantza modu berriak, erabakiguneen sozializazioa eta publifikazioa, erakunde publikoen guneak eta herritar antolatuen edo gizarte zibilaren arteko topaguneak berdinetik berdinera eta erabakiguneak espazio horietara eramatea uste dut iritsiko den kontu bat dela eta iritsi behar duen kontu bat dela, kudeak eta partekatua, publikotasunaren definizio berri bat, publikotasuna ez da bakarrik, eta Euskal Herrian oso ondo dakigu, ez da bakarrik estatala edo erakunde publikoek egiten dutena, eta hori Euskal Herrian ondo demostratu da, naiz eta iparraldean zehaskarekin gertatzen dena han ez duten ulertzen. Frantsesak ona dira publikotasuna estataletik bereizteko, ez da, baina zertan publikoa, ikastola bat ez ote da publikoa, sare publikoa, aina, hori uste dut debate horire eman behar dela, kudeak eta partekatua eta boteregintza partekatua. Artikulazioa maila guztietan, herri auzo mailako sortzaile, eragile, herritar, talde desberdinen artean, horrelako ekimen ereduak badira, besteak lasarte horian egiten dutena, herritar antolatu eta tokian tokiko goragoko administrazio guztien artean, aspaldi badia teoria batzuk, ez dira berria esate dutena, administrazioak produktore izan behar dula, bai? Eta eragileek, nolabait, aintzindaritza hartu, eta beharrak, proposamenak, egitasmoak jarri mahai gainean, eta administrazioa horien produktore izan ez da. Artikulazioa beste, subalternidadean dauden beste mugimendu batzuekin, koherentziak eskatzen digu, nik uste dutala dela, hizkuntzaren euskararen defentsa, berdintasunaren defentsa dela, eta beraz eskatzen digu bestelako berdintasun borrokekin. Elkar elikatzea, artikulatzea, eta elkarrekin bideak egitea. Alde horretatik, bi hitz feminismoa eta euskararen inguruan, nik uste dut oso borroka parekoak direla, bai, menperakuntza nola bizi dun hiztun batek edo emakume batek oso parekoak dira, oso erraz elkar ulertzen garela menperakuntza sentimendu horietan, individual eta kolektiboetan. Eta beste alde batetik, eta hau ez dugu orain sakonduko, baina hizkuntzaren hautuan generoaren ezaugarriak eragin garbia dula hori nahiko gauza evidentea da. Esan nahi dut, hizkuntza batek prestigioa eman edo kentzen dizun heinean, segun eta gizartean ze prestigio beharra duzun, hizkuntza bat edo beste aukeratuko duzu, eta hori Euskal Herrian ere ikerketak egina daude aspalditik horren bueltan, ez da. Zergatik, orain dela ez dakit zenbat urte, emakumezkoek gehiago jotze zuten adintarte batean, espainolera, euskaldunak izan da, genero osagarria zegoen, edota gaur egun ere, segun ze tokietan, eta ze adinetan, eta hemen datuak eta milaka daude, orduan naiz gehiago ausartuko, baina itxura batera demagun 10 urte bueltako neskek gune euskaldunetan errezago jotzen dute mutilak baino gaztelerara, eta aldiz adoleszentzia mailan, leku batzuetan bentsat, neskek gehiago eusten diote hizkuntzari mutilek baino, hor badago genero zera bat, prestigio soziala eta norberaren lekua gizartean markatzeko momentua. Bai, besteak beste feminismoaren borrokak ere, nola baite borroka autonomoak,
plaza publikoan txertatzearena edota borroka eraikiak, ez? Bordiuk esaten duen hori, borroka eraikiak sortzearena, uste dute ikasteko mokoa dugula, hizkuntzaren eta kulturaren normalizaziotik. Lehen esan dut momentu batean, ezta? Demokrazia liberal batean arazo handiak sortzen ditula hizkuntza minorizatu baten eta kultura egoera minorizatuan dagoen kultura baten aurrera bideak, bai? Bai sorkuntzan, baina bereziki kontsumoan eta horra iristeko bideetan eta erakargarri izateko horretan. Askotan esaten dugu erakargarri izan behar dugu. Erakargarri izatea beste gauza gehiena bezala, oso gauza ez da subjetiboa, oso gauza ideologikoa da. Oso gauza ideologikoa da, bai? Subjetiboa eta ideologikoa. Kontraesankorrak izan daitezke, baina gure subjetibotasuna oso ideologikoa da, bai? Eta Euskal Herrian bertan, bereziki euskal kulturatik urrun bizidan jende asko dago, gehiengoa izango da, eta hor badago gustuaren edo kalidaderen zentzuaren edo zer den erakargarri edo zer den ederra, hor badago begirada ideologiko bat. Bueno, guk geuk ere izango genukena, ezta? Baina badago begirada ideologiko bat. Alegia, aurretik goaz, txiki, eskas eta horrelako adjektiboekin, ez? Eta orduan beti esaten denean, ez, Arriaga antzokian ezin da oso zaila da euskarazko antzezlan batera matea, ez du kalidadea matea. Bueno, ikusi ezagun, nondik ari garen hori esaten, bai? Zer den kalidadea, ze ideologia dagoen horren atzean, ez? Horregatik, esaten genuena da, pixka bat aurrera egingo dut, hizkuntza hemen bukatuko dut. Hizkuntza eskubide kolektiboak, giza eskubideak, bestelako eskubide kolektiboak eta sormena defendatu eta garatu ahal izango diren paradigma baten beharrean gaudela. Eta paradigma hori izan daiteke partziala, o izan daiteke partzialez, gauza orokorrago bat egitea. Eta, bueno, hemen bukatuko dut hiru ondoriorekin, bai? Herrigintzaren etorkizuna euskararen eta kulturaren egoerak definituko dula, alegia nazio kulturalak, bereziki, hizkuntzaren erabilerak, sormenak, politika, beregainek eta komunitate-gintza gaitasunak definituko du euskararen eta kulturaren etorkizuna, eta azkenik, komunitate-gintza, herrigintza eta justiziagintza euskararen borroka dela. Eta mentxutzeko. Bueno, zuek larritxasun keinurek bat edo beste ikusiko zer duten, denboraz, bueno, apurtxoa pasatu da, baina horrek usitza zegoen, problemarik ez. Hurrengo gomidatua, gontza gainean dago, bai? Eta hori, segitxo ez helbe da. Gotzon Bareharriaran, bai? Eta... Bueno, gotzon iguruz zer esan, baina zeo zer esan modu, bai, Bueno, Larratza Berruaga dela, euskal idazle eta kulturgilea dela, literaturan egindako lanez gain, besteak beste musikaren arloan, Bihotz Bakartien kluba eta Katamalo taldearen partaide izan da. Ahotzenearen koordinazio lanak egin ditu sorreratik bertatik eta 2011 arte. Literaturia eta literatura eskolako sortzailea da, eta baita ere Larrabezuko Arrekikile Euskara Elkarteko kidea, bai? Bueno, zarrera laburtsua egingo dut, baina gotzon gomidatu du geure kulturaz berraitzera. Eta aurreko zitxanekan kokapentxo bat egitea, baina ez dut egingo, eta gotzon egituen berra emango diot, eta berak ingo dozku zera kokapen hori, eta gehiago, bai? Bai, duzu? Venga, aurrera ba.
Bueno, egunon, bide lagunok, uste dut, ia danak ezagutzen dugula elkar. Ez da? Ez da entzuten? Ez du behar. Kenduteko. Bale, 20 minutu ditut guk gure kulturaz egitasmoa zer den azalduteko, eta gero eztabaidarako aukerarik edukiko dugun, baina ahaleginduko naiz nahiko laburra eta zehatza izaten. 2013ko uda goienean, neguan, Hautseneako ongana etorri ziren Euskal Herrian kulturgintzan ari diren hainbat eragile, gehienak profesionalak, bizimodua kulturgintzatik ateratzen dutenak. Esanez, bilera bat egin nahi zutela gurekin, kulturak Euskal Herrian bizi duen, orain ere, egoera larriari nola aurre egin gurekin konpartitzeko. Bueno, ez genituen ezagutzen elkarteak, batzuk ziren MIE, Kultura Life, ez dakit ezagutzen dituzuen, baina dira elkarte batzuk biltzen dituzten profesional, bizimodu ateratzen dutenak kulturgintzatik, hizkuntza batean baino gehiagotan aritzen direnak. Joan ginen, ara, eta beraien azalpena izan zen, bueno, hori lehen esan dudan, ez? Euren ustez, Euskal Herrian kulturgintza oso egoera prekarioan eta larrian dago, eta horri era kolektibo batean, atera bide bat ematea pentsatu beharra zegoen. Noski, gure lehenengo hausnarketa izan zen, eta bertan plazaratu genuen, eta beraiek onartu zuten, urte pila batean, erakunde publikoetatik eta dirulaguntza publikoetatik ederto, sabela eta sakelak betetzen zituzten batzuek, bueno, errape horrek utzi zion bat-batean emateari, eta orduan oso egoera larrian zeuden. Hau da, kulturgintzan ari garenok bata bestearen aurka ekitera behartzen gaituen dirulaguntza sistema horrek porrot egin du, zelan bait, eta orduan hainbat profesional hortik bizi zirenak eta oso ondo batzuk, oso egoera larrian gertatu ziren. Noski konturatu ziren, banaka ezin ziotela egoerari buelta eman, orduen hasi ziren euren artean elkartzen, eta nahi zutena zen ahalik eta eragile gehien bildu. Gure lehenengo galdera izan zen, eta zergatik zatoztea Hautseneako ongana, ez? Erantzuna gustatu zitzaigun, izan zen kulturalki Euskal Herrian duzuen oihartzunagatik. Ez duten esan bakarrik hizkuntza, zenik galdetu nien, eta ez kulturalki, orokorrean Euskal Herrian Hautseneak duen oihartzunagatik. Hasi ginen eztabaidatzen, orduan, 2 hilabeteko eztabaida prozesu luze bat izan zen, beraiek behin-behineko neurri batzuk nahi zituztelako, noski profesionalak zirenez eta egoera prekarioa zeudenez nahi zuten dirua sartzea, argi eta garbi esateagatik, ez? Guk planteatu genien, guk horrela ez genuen parte hartuko, guk proposatu geniena zen, edo planteatu maiganeratu geniena zen, beraiek profesionalki etekinik ez ateratzea, etxela bakarrik diru inbertsio kontu bat, baizik eta hori baino asko zabalagoa zela, ez? Eta iruditzen zitzaigula, kultur sistema osorik aintzat hartzen ez baldin bada, hau da, sortzailetik hasi eta saleraino dauden eragile guztiak aintzat hartzen ez badira, ez dagoela horri buelta ematerik. Hau da, kontuan hartu behar direla sortzaileok egiten duguna, antolatzaileen artean herri mugimendua aintzat hartu behar dela, hartu behar direla erakunde publikoak aintzat eta beraiek profesionalak direnak, hartu behar direla aintzat kazetariak, kultur kazetariak, kultura zabaltzen duten kazetariak, hartu behar direla aintzat kulturaren transmisioan ari diren hezitzaileak, arautuan, zein ez arautuan, hezkuntza formalean, zein ez formalean, eta zaleak hartu behar direla aintzat. Ez baldin badugu hori aintzat hartzen, ez badugu kultur sistema osotasunean aintzat hartzen, ez dagoela zer eginik horretan. Ezin dugula konpartimentu estankoetan funtzionatzen jarraitu, eta pentsatu konpartimentu batean dagoen gabezia bertan soilik konpon daitekeela.
denak dauka eragina, ez? Batak bestearengan. Sortzaileak egiten dugun lana nork zabaldu ez badago, ez gara helduko zaleetara. Eta zaleek ez badaukate eskura guk egiten duguna, ez dute, ezagutzen ez badute, ez dute maitatuko eta ez dute konsumituko. Eta horrek eragin edukiko du profesionalengan. Ez? Bueno, lortu genuen zelan bait, hori beraiek ere barneratzea, naiz eta diskurso eta jokabide eta funtzionamentu hortik oso urruti zeuden gehienak, baina, bueno, lortu genuen zelan bait, hori barneratzea, eta egin genuen deialdi bat, 2014ko otsailerako, eta deialdia izan zen Euskal Herrian kulturgintzan ari garen guztiei zabalik. Printzipioz, etzen hizkuntza bereizketarik egin. Euskal Herrian kulturgintzan ari zen orori, sortzailetik hasi eta zaletaraino. 150 lagun bildu ginen, zuetako disente, bai, hemen zaudeten asko, badakizu ezer izan zen, eta planteamentua izan zen, gune irekia ditzen zaio metodologia, hau da, berez galdera bakarra dago, kulturen egoera larria da zer egin dezakegu, hori zen galdera, baina ez zegoen agendarik, ez zegoen gai ordenik, ez zegoen norabidetutako eztabaidarik, baizik eta ara bildu ginenok, bakoitzak proposatu zuen gai bat, evidentia zena zen, biztan dena, urteetan kulturgintzan ari dena ez dela zerotik ikasten, badaukagula esperientzia nahiko eta motxilan badaukagula eduki nahikoa jakiteko ze gabezia daukan kulturgintzak, behintzat gure esparruan, eta askotan gure esparrua bat baino gehiago izaten da, sortzaile gara, antolatzaile gara, sale gara, kasetari gara. Orduan, erreza izan zen, zelan baita igual hasiera batean komplikatua zirudiena, ia zeri buruz hitz egingo dugun, hitz egin genuen, eta hitz egin genuen asko luze eta gai askori buruz. Nik esango nuke, bildu ginen gehienak zirela behintzat profesionalak. Uste dut, kezka materiala ere importantea dela hor, soldata hortik ateratzen duen jendea oso kezkatuta dago kulturaren egoeraz. Horretan jardun nahi baldin badu behintzat, zer aldatu beharko delako. Baina, bueno, danetarik apur bat egon zan. Sortzaileak egon ginen, antolatzaile erakunde publikoetakoak, herrigintzan ari direnak, herri mugimenduetan ari direnak, komunikabidetako kazetariak egon ziren, irakasleak hezitzaileak egon ziren, eta sale batzuk ere bildu ginen. Noski, deialdia horrela hartuta, ehunka ez, igual milaka herritarri zabalduta zegoen. Saleak ere kontuan aintzat hartzen genituelako, baina 150 bildu ginen. Hainbat proposamen bildu zirenan, denak zabaldu ziren parte hartzaileen artean, denak zabaldu ziren sarean, bertaratu ezin izan zuen jente askori ere zabaldu zitzaizkion. Hurrengo pausoa izan zen, ideia horiek guztiak multzokatu, zailkatzea, apur bat ordenatzea, argitzea, diskurso modu berera ekartzea, eta horrekin ondorio izan zen, evidentea zen beste bilera bat egin behar zela, neurri asko zirelako, eta batzuk argitu egin behar ziren, zehaztu egin behar ziren, galbatu egin behar genuen hori guztia. Eta bigarren bilera bat ditu zen ekainean, eta ekainean egin zen modu berean, Zabala, deituta, otsailean parte hartu zutenei, zein parte hartu ez zutenei ere bai, lagun gutxiago bildu ginen, ekainekoan, baina eduki aldetik, behintzat edo emaitza aldetik lortu genuen neurri batzuk, neurri zehatz batzuk proposatzea. Neurri zehatz horiek Euskal Herrian kulturgintzan ari garenon arteko elkarlan bat ekar dezaketela uste dut nik. Hau da, hizkuntzatik aparte badaukagu kulturgintzan ari garenok, badauzkagu mankomunean edo komunean gabezia batzuk. Berbarako hor atera ziren neurrietako bat
batzu ziren, herri guztietan bertako kultur eragilez osatutako kultur bilgune, kultur mai foro batzuk sortzea, Euskal Herriko azpiegituren kudeak eta erabilera sortzailea proposatzea, enplegurako plana, bezaren inguruko proposamenak, kanonak, kuotak, kulturgintzan, kase komunikabideetan. Hainbat eta hainbat proposamen neurri daude, interneten dauzkazue, geure kultura sartzen baldin bazarete horretan, aurkituko dituzuenak. Eta horietako bat, izan zen, egitasmo honekin, geure kulturaz egitasmo honekin batera eta barruan eta elkarlanean, euskaraz egiten den kulturgintzak aparteko artikulazio bat izatea, ez? Barruan, gai batzuk, gabezia batzuk komuna dira kulturgintzan ari garen ontzat, frantsesez aritu, ingelesez aritu, euskeraz aritu, espainolez aritu, eta horiei elkarrekin aurre egin geniezaieke, baina argi dagoena da, euskarazkoak behar duela bere lanketa propioa. Hori, bitxi gora bera, laburpena. Hori eman du guk, 5 minutu dauzkat. Bale, ni personalki izan dut niri edo geuk egitasmo honek zer ekarri didan, eta uste dut euskarazko kulturgintzan ari garen ontzako zer ekarpen egin diezaguken. Bat, aurreritziak gainditzea da, espainolez, frantsesez eta inglesez, Euskal Herrian kulturgintzan ari diren askorekiko aurreritziak gainditzea, elkar ezagutzea, jarrera aldaraztea, hau da, lehen esan dudan bezala, uste dut urte pila batean ibili garela kulturgintza ulertzen konpartimentu estankoetan, bakoitza beretik, eta uste dut horre egon den eztabaidan oso nabarmen gelditu dela lehen aipatu bezala kultur sistema osoa edo ekosistema edo egune batean adostu beharko dugu terminologia ere bai, osorik sortzailetik eta salera dagoen guztia aintzat hartzen ez baldin bada ez daukagula aurrera egiterik. Ez dugula detektatuko beti gabezia gu ari garen arloan. Orain arte euskarari eta euskarazko kulturgintzari bizkarra emanda bizi ziren asko gure kulturara, gure kulturgintzara urreratzea. Uste dut ekar dezakela eta de facto ekarri du eta niri deigarri egin zitzaidan, kontuan hartuta nortzuk parte hartzen duten geuk horretan, urteetan tematu direnak egiten den oro, adierazten den oro gutxienez euskaraz da espainolez agertu beharra, ez? Lortu dugu, egitasmoari guk geuk geure kulturaz, geuk onartzea, ez? Ezen eztabaidarik egon honi jarri behar diogu espainolezko izena, ez? Uste pila batean eta oraindik ere batzuk horretan tematuta badaude ere. Bueno, hori ekarri du. Baina nik argi eta garbi adierazi nahi dut, gugandik etxela horrelako ekimen bat aterako. Guregana etorri direlako gaude, geuk egitasmoan. Guri ez zitzaigun bururatuko, eta orain nik behintzat zalantza handia dauzkat zergatik, ez zitzaigun bururatuko guk pausu hori ematea. Hau da, guk esatea kulturaren egoera oso larria da Euskal Herrian, eta hori evidentea da, ez da hori ukatzerik, eta joan gaitezen euskaraz kulturgintzan ari ez direnengana elkarrekin aritzeko eskatzera. Beraiek etorri dira gugana, eta niri iruditzen zait, lehen aipatu bezala, gure ahalegin guztia eta guk izerdia egingo baldin badugu eta ekin egingo badiogu euskaraz egiten den kulturgintza hegemonikoa izan dadin, uste dut ezin dugula hortik aparte egon. Uste dut kulturgintzan euskaraz aritzen garenok egon behar dugula egitasmo honetan edo antzekoetan. Hau da, erdara, espainola, frantsesa edo ingelesa guretzat ez da helburu, zubia da, lehen Lorek aipatzen duen bezala, guk egiten dugun kulturgintza ulertu behar dugu ekarpen universal bezala,
Eta uste dut, ez dugula hasi dugun harreman hori apurtu behar. Uste dut, bizkarra eman da bizi izan garela asko, urte pila batean, eta hori neuk aitortzen dut, nire identidadearen eta hizkuntzaren zapalketa etengabeak eta sistematikoak sarritan bultzatu nau, ez dut esango gaitzestera, baina bai alboratzera. Nire inguruan kulturgintzan eta sormenean ari den jente askoren lana aintzat ezartzera, hori aitortzen dut. Eta horrelako egitasmo batek egia esan, aurreritzi asko hankaz gora bota dizkit. 5 minutu, bale. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko oso. Bakarkago lan eman diegu Loreari eta Gotzoni, eta orain batera jarriko ditu gaurko gaiaren bueltan inguru itxeko, bai. Zer garrantzi eta zer funtzio du kulturgintzak euskararen eta euskaldun komunitatearen garapenean. Bai, baina honetarako laguntza izango dugu, Alberto Barrientaren laguntza izango dugu, eta mesedez, Lorea eta Alberto, torri. Eta Alberto orkestu dut, daude bat. Iruñan bizidan Altzazuarra, zuk zuzendu, Iruñan bizidan Altzazuarra, kazetaria, 20 urtez egunkaria eta berrian lanean ibilitakoa, eta horrez gain edabide askotan kolaboratzaile izandakoa. Horrez gain, hainbat saiakera, narrazio eta biografia eta kronikaren idazle, gaur egun izaera ezberdineko euskarazko 50 edabide inguru biltzen dituen ekimen, HS, elkartaren zuzendaria da. Hortxe, horretzeko, bai, eta beran ardura izango da maingurutsua bideratzen, bai? Bera, zuen atentzat. Gobertu bezuez, zer garrantzi eta funtzio du kulturgintzak euskaren eta euskaldunon komunitatearen garapenean. Itxi da zerbait lehenago ere, baina dut hemen gauden guztiok onartzen dugula euskalgintzaz ari garenean, euskalgintzaz ari garenean, kulturgintzaz ari garen, ezta? Ni behintzat batuta ikusten ditut diak eta inora ere berezita agertzen, eta orduan kulturgintza, gure komunitatea indartzen eta zabaltzen ditzen funtzio jokatu behar duen gabetzen duenean euskalgintzaren ze funtzio bete behar duen eskate arditu behar du, ezta. Lorea eta Gotzon nik kulturgile bezala, ikusten ditut, eragile bezala ere bai, sortzaile, berda, lehen bizi, baita eragile ere bai. Eta nik lehen galdera edo, galdetu nahiko nire edo, eta bat eskatuko nire. Entzuten da? Ez. Entzuten dira zuela ere, hori gabe, o? Bizki? Zari. Bai, aipatzen denean kulturaren eragina edo nik galdera bat dakat, behar da, nire buruari askotan egin dudan galdera da eta zuen laguntza nahi duke argitzeko. Ikusten behin baino gehietan ikusi dugula euskalgintza edo kulturgintza geruza batzu bezala, ezta? Nukleo bat, sortzaile, aktibo, konsumitzaile ere badena, eta ondoan hurbiltzen joaten dira geruzak osatzen eta zenbat eta urrunago zentrotik behar bada konsumoa ez da hain sakona, ez du betetzen hain paper garrantzitsua, ezta, eta guztia dator dela ez asko Nafarroan zabaldu zen olako eztabaida bat euskal komunitatea edo euskal gintza edo kulturgintza sortzen zituen
produktuak erraldunen gana ere zabaldu beharrote ziren, danoa zabaldu, ez da? Ikus ezintasunaren eran. Gauzun uste zer da importanteagoa, zer da hemen dator galdera. Nukleo hori elikatzea, hor indarra jartzea, hau da, jendea erakartzea edo zabaltzea. Produkzio hori ezaguna izatea baita nukleotik kanpo ere. Lorea. Bai. Osa, nukleoa erakarri edo nukleoa fisika ematen du, fisika kuantikoa. Bueno, ez da dit ondo erantzungo dudan, Nik uste dut, tipula baten bezala, ezta? Kapa diferenteak daudela, bai sortzailetsari begira eta bai komunitatearen, hiztun komunitatearen egiturari begira, ezta? Eta uste dut, bihotz gogor bat beharrezkoa dela. Eta bihotz gogor hori erreferentziala izan behar dula, esan edut bihotz gogorri gabe ez dagoela geruzarik, eskaparik. Beste bada definitzea bihotz gogor hori zer dan. Sortzailetsari begira nortzu dian, euskalgintzako elite sortzailea ote dan, edo hori baino zabalagoa ote da, sortzailetza modu zabalago batean hartu beharko ote genuke, alegia esango nuke goi mailako edo lehen dibizioko sortzailetza horretatik behera daudenak, gainaz gaur egun ez dut uste dibizio nagusi badagoenik, uste dute gure kulturgintzan eta gainontzeko hizkuntzetakoan baita ere, eremu diferenteak daudela, zirkuito diferenteak daudela, eta proposamen diferenteak zirkuito diferenteetan. Bueno, bihotza importantea da, bai. Hiztunei begira ere, bihotza importantea da. Osea, nortzu daude tipularen bihotzean, ez da? Hiztunari dagokionez. Hor badago esaldi bat, nahi atentzioa bat egitena, eta ingelesek erabiltzen dutena, ingelesek ez dutelako euskaltzaindiarik, ez dutelako nahiz eta hizkuntza batua baden, baina batua denean desbatua da, segun eta nongo ingles ama hizkuntza inglesa dutenekin berbada ez ulertzarainoko egoeran daude, eta azken aldiko aldarria esate dute hizkuntz zuzentasunaren inguruan nork markatu behar duen hizkuntz zuzentasuna. BBC-k, hori izaten da beti, BBC-k egunero markatzen dula zein da, edo beste batzuk ari dira esaten hizkuntza da erabiltzen dutenena. Bai? Eta beraz, inkluso jatorriz ingelesdun diren hoiek ez dira nor ingelesdun berriei zuzentasuna zer den markatzeko. Alegia, zuzentasuna erabileran, klaro. Erabileran, erabiltzen duenak markatuko duela. Bueno, hau, parentesi bat, bihotzean nork egon beharko luke. Bueno, basikoki ekiten duenak, ez da, izateak, baina ekiten duenak. Nik lehen esan dut, erakargarritasun horretan, gauza bada erakargarri izatea, edo erakargarri suertatzea. Baina erakargarri suertatzea horretan, alde batetik nik uste daudela ikuspuntu ideologikoak, alde batetik eta bestetik, nahi bada, baina badago, eta beste aldetik dago nolabait etenez jositako bide bat, bai? Hizkuntza hegemoniko normalizatuak, bereziki ezaguren nagusia dute, etenik gabeko mugimenduan daudela, bai? Ez dute oztoporik inongo eremutan, ez? Eta minorizatuen kasua da, etenez jositako lurraldetan ibili behar garela. Alegia ez normalizatuak diren bideetan. Beti moztu egiten dira bideak, zubiak falta dira, edo errepideak falta dira, edo errepideak okupatuta daude eta bide gorriak egin behar dira, eta bueno, hori da pixka bat markatu beharko genukeena.
modu guziz da, erantzun orokor bat ematearren. Ni uste dute bereziki guk euskal kulturak bokazio unibertsala izan behar duela. Eta bokazio unibertsala izatea da partikularra izatea, basikoki ez. Eta, partikularra izatea da nork beretik hitz egitea. Nor bere hori, komunitate barruan ere, oso zabala izan liteke, baina denak baleko. Euskal kulturara hurbiltzen eztan jendearen gana nola iritsi. Hor gutxienez bi geruza ongo lirateke. Hizkuntza ezagutzen dutena eta hizkuntza ezagutzen ez dutenena. Nik uste dut, hizkuntza ezagutzen dutenen gana ere, momentu honetan, euskal kulturak iristeko arazo larriak dituela. Ez dagolako artikulatuta, irismena, zabalkundea, ez dagolako artikulatuta transmisioa. Transmisioan akatxe nabarmenak ditugula, eta transmisio bide tradizionalak hiru izan dira ez da, edo hiru dira, estatu handietan. Gaur egun berbada gehiago beharko benituzke, baina hiru izan dira, eta da eskola, familia eta edabideak ez da. Eta nik uste dut hiru horietan, nahiko hankamotz gabiltzala, nik ez da egite eskolak gaur egun kultur transmisiorik egiten ote duen. Egiten duena ziurra da, ez egitena zer transmititzen duen. Ez dakit edabideok euskarazkoak noraino iristen garen bat, baina bestea gazteleraz jarruten dutenak euskal kulturaren bizkar, oroar, naiz eta gauza batzuk aldatu dien, bizkar funtzionatzen duten edabideak dira. Eta familia transmisioa, familiaren egitura asko aldatuta, momentu honetan familiaren ardura gehienak edo kasi eskolaren esku utzita daude. Eta, ze transmisio ematen den, ez da errexea jakiten ez. Ze transmititu beharko litzateken? Ez dakite, transmisioa bi modu da, bat da kultura izan garena, edo egin nahiko genuken horren transmisioa, alegia, transmititu behar diegun horiek sortzaile bihurtzea, bere eremuan, eta bestea da, berbada izenak edo datak edo ez tokamairu edo hori transmititzea gain edo hori transmititzea baino importanteagoa da euskaraz sortzeko grina transmititzea. Grina eta baliabideak jartzea. Netzako lehenengo gure jomuga da euskalduna den eremu guzti hori. Eta Gipuzkoan euskalduna da ez da datu zehatza, baina 30 urtetik berako 80% edo gehiago da euskalduna. Alegia, Katalunia da, edo izan daiteke, edo Espainia izan daiteke. Guztiok elebiduna gara. Netzako jomuga hori da. Jomuga da gu hizkuntzaren baitan gauden guztiok. Eta ondoren hizkuntzatik kanpo daudenak. Gipuzkoatik begiratuta, hizkuntzatik kanpo, hizkuntzaren jabekuntza, edo hizkuntza dominatzen dutenak bagara gehiengoa. Geruza txikiagoa da, kanpo gaudenak, eta hau ez dela estrapolablea beste egoera batzutara, eta segurazki gainaz, hori oso garbi dago, politika guztiak egin behar dira lekuan lekukoak, eta propioak, eta bereziak, eta oso lekutuak, hori gero eta argia dago ez. Baina ni uste dut, lehenengo jomuga dela, gu gehu gehala, gu gehu. Zirkulo gogorra eta urrungo geruzak. Eta hor lortuko bagenu, erreferentzialtasuna hor lortuko bagenu ekosistema, sistema baino gehiago, ekosistema bat. Eta ekosistema hori da merkatuarekin, baina ez merkatu sistema bat bakarrik, uste dut hortik aurrera errexago izango litzatekeela zabaltzea. Ibilinaz errepasatzen 2010 uste dut izan zela topaguneak konbidatu gintuen Igor Elortza eta biok gehiago. Nik txarta puntetan dekot orduen. 2010 baina lehenago izan zen. Txarra orduen.
Bueno, orduan galdera honi erantzun genion, ez? Euskaldunok ez dugu gure kultura ezagutzen. Eta Loreak esan duena da, simpleki. Hau da, euskal kulturara saletasun edo sale gehiago ez dugu erakarriko euskara ezagutzen ez dutenen artean, baizik eta euskaldunen artean. Guk geuk ez dugu gure kultura ezagutzen. Beraz, Lorearena ez errepikatzear, baina urteotan guztiotan uste dut adostu dugula gure kulturak badituela 4 gabezi nagusi berak esan duen bezala, sorkuntza, plaza falta, ikusgarritasuna eta transmisioa. Uste dut hori adostuta uste dut badagoela, horren kontra hitz gutxi behintzat eta argudio gutxi entzun ditu. Nik batzuek uste dute, beste gai batzuk direla. Hori baino garrantzitsuago, baina nik uste dut hori dela adostasun handiena duena. Kontua da, hori gabezia horiek guztiak nork betetzen dituen, ez? Nork erabakitzen duen gabezia horiek nola bete. Orduan, lehen aipatu dudan bezala, uste dut, egin behar dela, lortu behar dugula kulturaren kontseilu, mahai, bilgune nazionala honetaz guztiaz hitz egiteko, eta hori izan behar dela gure ahalegina. Hau da, artikulatu behar dugu kulturgintzan euskaraz ari garenok Euskal Herrian, eta lortu behar dugu izatea indar nahikoa gabezia guzti horiek betetzeko. Eta kulturaren ekosistema oso aparte hartuta euskaraz ari gara, ez? Erakunde publikoak barne hartuta. Zergatik, honetaz aparte eta lehen esan dudan nator berriro ere, uste dut, ohartu behar garela gabeziak ez datozela beti arloaren bihotzetik, baizik eta ingurutik. Hau da, guari gara errepikatzen eta eztabaida hori uste dut eman behar dugula asko sakonago, badagoela kulturaren desprestigio ikaragarri bat gaur egunez, orokorrean. Ideologikoa dena, bultzatuta dagoena, noski, merkatuaren eta ideologia neoliberal eskuindarraren aldetik. Zergatik? Bueno, gurea bezalako kultura batean, orokorrean, baina gurea bezalako kultura batean, uste dut kulturalki jantzita egotea, hau da, persona kultoak izatea, eta horrek ez du esan nahi du jakintza dut personak izatea, horrek ekarri behar du derrigor persona sortzaile, persona libre, persona aske, persona solidario, justizia sale bat izatea. Kultura duna baldin bazara, jantzita baldin bazade kulturalki, nik uste dut hori lortzen dela. Ikuspegia munduarekiko begirada eta interpretazioa zabaltzen delako ikaragarri. Claro, hori ez da denen onerako, hori batzuen kalterako da. Orduan, gaur egun gure herrian, gu garelako Europar eta mundu globalizatuko epizentroa, hori ideologikoki bideratuta dago. Eta kultura, orain nahi dena da, kultura hutsala. Inori askurarik sortuko ez diona, ez buruan, ez bihotzean. Edukiz ustua kultura. Denbora pasarako. Eta dirua ematen baldin badu zeharka asko zobe. Hau da, gu egeni buruz hitz egiten dugunean, ez dugu hitz egingo eduki buruz. Hitz egingo dugu zenbat ostatu eta zenbat pintxo jan diren. Hori, bideratuta dago ideologikoki. Nahita egindako gauza bada. Horri buelta emateko beste ikuspuntua daukagunok lortu behar dugu botere guneetan egotea. Lortu behar dugu erabakiak geuk hartzea. Eta uste dut hori dela erronka nagusia. Eta lehen ere itzulita, azteko konturatu ohartu gaitezen, euskaldunok garela gure kultura ezagutzen ez dugunok. Eta Loreak aipatu transmisioa, uste dut belaunaldi bat gutxienez galdu dugula jada. Honekin lotuta, gaur Eneko Bidegainek oso artikulu interesgarri idatzi du berrian, aipatzen du oain joera, ez da, oso zabalduta dagoen, baina denok ezagutzen ditu baditu batzuk, musika taldeak oain ingelesez kantatzeko joera, ez? Joera handia den, baina joera bat, hemen Euskal Herrian, euskarazko
bez euskalduna, talde... Eta bere, ipatzen du hor tesi bat egin dela hori buruz, eta argudioetako bat da, eta galdetu zaie sortzaile behi, hau da, ingeles kantatzen du jende, eta argudioetako bat da, ingeles kantatzea, ez da, alaiagoa dela, edo ez dela, ematen du euskaraz kantatu ezkero, bezu horren bat eman behar beti, edo ez dela ondo pasatzeko, popago dela, ez gutxo da, karikatizatu zuzkat. Eta ari da dator, lehen esan duzuen gauza batzuekin, konsumoa, Jokinaz gaipatu du, konsumoen berakada ez, Juan Maitor Aldaik aztertu du azken liburugintzaren azken datuak eta joera orokorra da, konsumoa bera doala, ez da. Baina zuek sortzaileak ere bazarete eta Gotzonek zerbait esan du, baina ze ardura daka sortzaileak hortan. Esaten dugunean, entzuten dugunean, askotan entzuten dugu, eta batzutan errebelatzen gara, entzuten dugunean euskal sorkuntza pisua dela, sakona dela, jantzia dela, jasoa dela, horre nukleo gogorreako ari gara neurri batean, baina ze alegin eskatu beharko litzaieke sortzaileari, eskatu beharko litzaieke zerbait, jende gehiago gara iristeko beste modetako produzio egiteko. Ez, inondik inora. Sortzaileak izan behar du librea eta sortu behar du nahi duena. Eta sentitzen duena nahi duenean eta nahi duen bezala. Uste dut, baieztapen hori ez ezagutzatik datorrela. Hau da, hemen bertan, hemetik metro gutxira, duela hilabete gutxi, aniztasun ikaragarrizko, eduki oso alai eta oso arinego, hainbat eta hainbat gauza erakutsi dira. Hainbat eta hainbat gauza. Egiten baldin badugu euskarazko kulturaren edukien historia labur bat 1979tik ona, garapena nabarmena da. Orduan ere, bazeuden gauza arinak, ere bai, bazeuden gauza arinak. Baina garapena ikaragarri izan da. Testu inguru soziopolitikoak asko markatu du, dudarik gabe, gure herria. Eta esango nuke, testu inguru politiko latz eta gogor horrek ekarri duela ere horrenbeste sortzaile egotea gure herrian. Hori beste azterketa bada, baina hor garapen bat egon da. Lehen kantatzen zena ez da gaur kantatzen. Gaur egun euskara eta berria bezalako kontzeptu batzuk oso gutxitan lantzen dira. Kantetan, antzerki horretan edo bakan batzuk izaten dira. Nik iazko liburuetatik 2 liburutan bakarrik aurkitu dut horrek buruzko sorkuntza liburu, ez saiakeretan, baina sorkuntza liburu narrazioa edo poesia edo bitan bakarrik aurkitu dut. Eta jotzen duzu duela 15-20 urtera eta aurkituko zintuen ia guztietan. Aldatu egin da. Eta gaur euskeraz konsumitzen da oso gauza sakonak, baina oso gauza arinak ere bai. Eta masiboa diren gauza batzuk, esango nuke oso arinak direla, ere bai. Orduan, ez ezagutzatik egiten diren baieztapena dira. Eta esaten dugunean gure kultura erakargarri egin behar dela, nik konsumitzen dut, uste dut ez bakarrik kultura euskalduna, eta ez bakarrik espainola, eta ez bakarrik ingelesa. Eta uste dut, ona heltzen den eta iristen den masiboki merkatuaren bitartez iristen den eta komunikabideen bitartez iristen dena frivolitatean oinarritutakoa dela. Txorradak direla. Berez. Ezta? Iruditzen zait, gure kulturari buruzko oso ezagutza handia dugula. Eta txorrada horiek erakargarriak dira, zergatik dira erakargarriak txorrada horiek. Zergatik dira. Sekulako botere guneetatik sortzen direlako. Merkatutik eta komunikabidetatik eta alderdi edo mugimendu politikoetatik datozelako. Gure zoritxarrerako, eta uste dut hori ere aztertu behar dela, zer eragin daukan, gure gizartea orain arte egituratuta egon den bezala alderdi politikoetako zuzendaritzen irizpideen arabera, guk ere uste dut horri kulturatik esan beharko diogula, aro hori amaituta dago. Aro horri amaiera eman behar diogu, eta guk kulturalki eskatzen dugunean
kultur ekosistema osoan edo sistema osoan partaide garenok geuk erabakitzea kulturalki zer nahi dugun edo zer proposatu herri honentzako, gauza bera egin behar da beste arlo guztietan. Baina iruditzen zait ez ezagutzatik hitz egiten dugula askotan. Erakargarria, euskarazko kultura eduki batzuk dira erakargarriak eta beste batzuk ez. Baina euskarazko izateagatik ez da izango erakargarriago. Eta gauza batzuk daude, mundu mailan erakargarrienen pare edo erakargarriago direnak, ez? Aparkatu, baina horrekin azarratu egiten naiz. Netzako zaila da esaten euskal kultura astuna edo tegan edo harina. Norbeak konsumitzen dunan arabera ez. Ni astun zalea nahi, zoroar. Dena den, uste dut azkenengo Espainiako liburu saiakera salduenen artean zer dagoela ez. Piketiren El Capital, 800 orrialde. Orain Podemos eta PSOEk nork bere etxera eramango dabiltzan ekonomista horren liburua ez. Bueno. Gero, hizkuntza, nik hemen ideia orokor bat euki ezaket eta gero niretzako beste badauket. Esan nahi dut. Lehen esaten nuen ez da, nire buruari galdetzei jot, eta nire buruari nik zer nahi dudan, edo zer nahiko nuke nire semearentzat edo ondorengoentzat, ez da. Euskeraz izate hutsa nahiko da, plano publiko batean, berbada, bai, nahikoa da. Euskeraz izate hutsa nahikoa da. Edo zer gauza, edo zin moduz. Sakona, harina, txorradak, ez txorradak, berbada nahikoa da. Nik nire gure galdetzio, niretzako nahikoa da, niretzako ez da nahikoa. Niretzako ez da nahikoa. Niretzako zerbait gehiago izan behar da. Nire iritzia partikularra da, edo zabaldu liteke. Berba partikularra da, baina uste dut euki lezakela elementu bat esateko berba da aukeran gaudela esateko gure txikitasunean eta nolabait hainbat eremutan murritz gabiltzan honetan erabakitzeko zer egingo dugun. Zer horrekin zer elikatuko dugun. Bai? Zer izango dan emango dugun plus hori. Bai? Nik uste dut, euskara hutsez, kultura sortze hutsa, hori ja berez badela esango dugu globalizazioaren kontrako antidoto bat. Globalizazio gaur egun dana ulertuta, globalizazio gaur egun da kultura anglosajoiaren korronte, indartsu eta kulturaren, ados nago, niretzako banal eta hutsalaren errepidea da, errepide nagusia. Gero daude bidezidorrak, hizkuntza hegemonikoetan ere bai, baina nagusia hori da, ezta? Orduan, horren kontrako antidotoa da, hizkuntza ez hegemonikoetan sortutako kultura. Europan ez dela hainbeste. Areago, esaten da, momentu honetan, Alemaniako musika talde gehienak ingelesez ari direla. Eta han ere kezka larria dute, ez da? Orduan bada, erresistentzia puntu bat horren aurrean. Erresistentzia hori inori inporta zaio, niri inporta zait erresistente izatea. Horretaz gainera, erresistente izate horretan mimetikoak izango gara. Egingo dugu kultura handiek egiten duten guztia on eta txarrekin, edota saiatuko gara guretik ona egiten. Onaino iritsiko gara, dena esango dugu, ona zer da. Ona oso ideologizatua da. Esatea bezala euskal kultura astuna da, eta ez da ideologizatua da, ez da. Modu guztiz euskal kulturan, ez zeta erantzungo, jakina. Euskal kulturan uste dut ona dela ugaritasuna, eta asko egotea. Eta ugaritasunak dakarrela, on gauza diferenteak. Eta txarrak ere bai, baina txarrak ere izan gaitezke, ez da. Gainontzeko kulturei permititzen zaien bezala. Hizkuntzaren autuan, esan dezuen Ekoren artikulu horretan, ez? Joera orokor bada hizkuntza guztietan, bereziki ingelesez kantatzearena, ez da? Azken aldian.
Eta espainolez aspaldi hasi zian, eta orain dela 10 urte, Radio 3-en grazia handia egite ziren, ingelesez kantatzea, eta gaur egun Radio 3-en galdera tipikoa da, ¿por qué cantáis en inglés? Hori, guri, ¿por qué cantáis en vasco edo en euskera galdetzei duten bezala, kezka badute, espainolak ingelesez kantatzen nahi dela, esan dut alemanak, eta guzti hori. Hor daude korronte ideologiko nagusia, kultura hegemoniko nagusia, ingelesaren borroka eta normalizazio prozesu oso hori, baina gero guretik ere, gure defentsak edo gure utxuneak uste nabarmena direla, ez? Eta orain dela gutxi, Arantxa Iturberekin hizketan, eta beak esate zian, ez? Akordatzen dela, Euskal Irratian hasi zanean programa egiten, eta beti zailtasunak euskarazekin jendea topatzeko elkarrizketetarako, eremu diferentetan. Eta behin topatu omen zuten, 80an, 80 pikoan, 80 izango zen, polimeroen inguruan euskaraz hitz egingo zuen norbait. Eta berak pentsatu zula, joder, jazta. Polimero ez, euskaraz hitz egiten du norbait barin badau, asko aurreratu dugu, zen nahi du polimeroak oso gauza. Xelebre eta zaila da, gainontzeko guztia lortuko dugu. Hobeto okerro lortuko dugu. Eta esaten du, iritsi gara momentu batean nun, eta igual hemenengoa zestoako bat, baina zestoako talde batek esaten duen, guke inglesez kantatzen dugu, ze natural atatze zaigu. Eta hori nahi txeratezu, ostra, ze pasada, 30 urte horietan, nun galdu geha. Nun galdu geha, polimero hitz egitea natural antxeana, natural zatartzea, euskeraz hitz egin daiteke polimero ez, eta 30 urte beranduago, ingelesez hitz egitea naturala da zestoan. Aukerak lehen esan dute, hizkuntza hegemonikoen aukerak ez dira libreak. Naiz eta guk pentsatu, ez nik inglesa aukeratu ez zen oso libre naiz. Aukera libreak eta neketsuak, eta batzuetan, kosta egiten dira kontrarazoa zenean. Eta hori da kontua, esan uste dute jabekuntza transmisio, sormen eta jabekuntza eskola batzuk sortu beharrean gaudela herri. Konturatu zaetenez, luze itxite dute hori hauek eta marka izango da, 40 minutuko mainguru batean bi galdera bakarrik ez luke utzi nahi zuei ere aukera galdera balen baukazue, nik oso galdeitez gara eskatu. Segur asko zuetako batek igual zerbait galdetu nahi beraiei eta, gai duzuen bera, galdera balen bauzue, altxasku azkaz entzela ingo hori bezala. Ez baduzue, ezagit azkena, azkena izango dela, Fermin Etxegoienek atera berri du liburu bat eutxiko diogu, ezta? Eta galdetu du hainbat kulturgileri, hainbat sortzaileri, kulturaren osasunaz, txekeo txiki bat planteatu die denei, ezta? Eta galdera horrekin eutxiko diogu, da, zu galdea zela botila erdi utxik edo erdi beteta dauden, bez eta usten ari den, edo betetzen ari den poliki. Eta beak esaten du, liburua idazteko arrazoia beha izan zela, beak sumatzen duen urduritasun edo kontzientzia larritasun bat horren inguruan, berba da duela 10 urte zegoena, eta da zenbat eta gehiago produzitzen da, zenbat eta sakonago, zenbat eta harinago de bai, denetarik askoz gauza gehiago daude, sortzaile maila ikarri interesgarria da, eta hala ere, inoiz baino larriago gaude egoeraz, ezta? Botila, uste nahi da poliki edo betetzen ari da hortxe? 2 minutu terdi daukagu. Ez daukagu, 2 minutu terdi. Uste dut lehengora gatozela. Hau da, uste dut horiek irakurri dut liburua eta gehienek egiten dituzten kezka profesionala dira eta uste dut egite dutela bakarrik konpartimento estankotik, iruditzen zen niri. Hau da, hori esaten dutenek ez dute lanketarik egin beraiek produzitzen duten hori
kazetariekin bidelagun balira bezala lantzen, hezitzaileekin bidelagun balira bezala lantzen, saleekin bidelagun balira bezala lantzen, ez? Hori ibili dira, urte pila batean, lehen esan dudan bezala, oso errape oparo batetik txurku, eta baina amaitu egin da hori. Konturatu dira, orain amaitu egin dela, eta hori oso larria dela, ez? Bueno, iruditzen zait, jarrera hori aldatu egin behar dutela. Jarrera hori aldatzen baldin badute, uste dut, eutxiko diogula, eutxiko diogula. Kontua da, guztion artean, sistema osatzen dugun guztion artean, irakurketa komunak egin behar ditugula eta elkartu egin behar dugula horretaz hitz egiteko, baina guztiok. Ez konpartimentu estankoetan, ez bakarrik atzamarrez aukeratutako jentea, edo sokakide, edo alderdikide, edo lagun, edo gogaide intelektual dena, baizik eta esparru osoa, ahalik eta zabalena hartzen duena, eta irakurketa horiek egin behar ditugu komunean. Eta gabezia zeintzun diren detektatuta, guztion artean gabezia horiei nola erantzun. Hutsa edo betea, nik esan nahiko nuke, euskalgintza modernoaren azken 50 urteetan urrats handiak eman direla. Uste dut hori esatea beharrezkoa dela, egiten duguna ezer ez dela alperrik egina, hobeto edo okerro eginagatik, baina egia da gehiago nahi dugula, baina ez gehiago nahi izateatik bakarrik, egoera oso desberdina delako, baina 50 urte egoera kultural, sozial, politiko eta esango genuke demokratiko bera eta gaur egungoa. Eta gaur egungo konsumo moduak, gaur egungo iritsi beharreko espazioak, gaur egungo aniztasuna, gaur egungo espazio ugaritasuna, ikaragarria da. Orduan, nolabait aurrera goaz, baina erronkak aldatzen eta handitzen dijoaz, ezta? Galderak aldatzen. Hori batetik, ezta? Bestalde nik uste dut, euskaldun izateko, esan dudan, beti aukeratu egin beharko dugula. Nik ez dut uste, inoiz normalizazioa iritsiko garen. Normalizazioa ingelesa barin bada, edo espainola barin bada, edo ez garela iritsiko, beti aukeratu egin beharko dugula. Eta ederra litzatekela, aukeratze horrekin bat kontziente izatea, aukeratzen dugun heinean, sortzeko, erabiltzeko, konsumitzeko, zabaltzeko, gozatzeko, haserretzeko, edozer gauzetarako, aukeratze hutsa eragiletza bat dela, kontziente izan. Bai, behar bada hizkuntza honetakoak ez dutena zertan izan, baina gu bai, aukeratzen dugun aldiro eragile gara. Bai? Euskara sortzen dugun aldiro eragile gara. Bai? Eta hori egingo bagenu, pentsatuz, aukera hori librea, ona, osasuntsua, justiziazkoa, berdinzalea eta nolabait etorkizun hobeago bat eta gutxienez poztasun bat emango badigu, ezta? Eta nolabait ez dakit, beste modu batera egin daitezkela, gizarte hobeago bat eraiki dezakegula eta gizarte hobeago bat eraikitzeko ezinbesteko dela euskaratik pasatzea. Hori izango litzateke. Ez dago demore, ez? Utziko dugu, gauza gehiago datoz gehiago eta uste dut interesgarritzeko dela. Eskerrik asko, Nerea. Albertok aukera izango dugu komentatzeko oin izan dakoaren nahi, Beira, ordu erdiko atzenaldiak genuen erremusitza, 20 minutuko egingo dugu eta sorrena. Beraz, 15 eta 15 minutu falta dinean, bertan ezin itxatero, leku aldatu da duzue, baina berandu etorri ez. Eta, programa ezagutzen duzue, beraz, etorri, gogoz.